Eguardion guzti hori ikaragarri gustatzen zaizkit lehiaketak. Horregatik saio honen hasierari lehiaketa itxura emango diogu. Musika mesedez. Xiak! Ez asmatu zein den erantzun zuzena. 4 aukera emango dizkizuet. Gaurko saioko protagonista Biribil Brothers izango da, baina zer da Biribil Brothers? Banijoa. A. Lehendabiziko aukera, Minnesotako rock eta blues musika talde bat. Biribil Brothers, oh yes, bai. B. Los Angeleseko sinema estudio baten izena, Biribil Brothers of the World, bale. C. Hirugarrena, Azpeitiko bi influencer borobil eta handi anaien izena, Biribil Brothers. Eta banijua, 4. Bilboko gazta marka bat da, Biribil Brothers. Bueno, guantxe ikusiko dugu. Kaixo lagunak, eguerdion eta Juan Baiaz ongetorri, zer moduz? Posten da zemeneo, zurekin egoteaz. Gu bai, posikan hemen egotia. Hemen dakat, bakizue lehiaketak asko gustatzen zaizkitela, eta hemen nebilen. Minnesotako musikari altzea, bueno, gondikan hor txeutziko dugu bukaera arte, B. Influencerra altzea, Azpeiti arragainea hemen jartzeu. A ber, itzein pixkatu euskeraz. Ez dituzte Azpeiti arragaten. Ez ematen, bale? Venga, 3. Los Angeleseko zine ekoizlea. Mikatxiz laban. Eta 4. aukera, gaztak egiten dituk. Bai, hori bai. Bueno, asmatu deu. Zuek ez dakit asmatu zuen etxetikan. Hemen txedak hau, Juan Jauna, Biribil Brotherseko gaztak egiteitue. Hemen txedazkau Biribilak dia, Brothersena guantxe garatuko dut zeratik handan. Eta aldi berian ningo deu, entxaladehar bat. Eta gio hemen beste gauzatxo bat lagungarri bezala. Ados? Oso ondo. Bueno, lagunak, hortxe gelditu, gaur saio, goxo dator, xagutxu gana. Usiko zue, gaztakin. Bueno, lagunak eta Juan, garatuko izuet pausuz nundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, hemen ingo dugu entxaladatxo bat, eta entxalada hau martxan jartzeko, lehendabizin bihar deuna da, hemen geresi tomate dazkau, marratxo bat ingo jou, eskaldau txiki bat emango diou, eta eskaldau bostian, zukaldatuko dugu, eskaila eta batzuitan, konfitatu bezala, gio entxaladan jartzeko gainean. Gio ibain astuko dugu bertara sartuko ditugu oliba beltzak, baitare tomate murriztua, hoi txukun jarriko dugu, esandakua, entxaladan azpin jarriko ditugu ziazerbak ebai barkatu, pasako ditugu bertatikan, eta salteatu hori izangoa entxaladan oea. Azpilan jarriko jau dena, eta geho gainean, bai jarriko jaula gazta, kasu honetan, ze gazta dakau hemen? Burrata dakau. Burrata eta bertakua, bai, bertakua da. Eta burrata jarri hostian erditikola irikita barruko mamile ikusteko, gainetikan errukula botako dio, bale? Eta alkaparra batzuk. Bale, hori alinatuko deu, pesto batekin. Pesto bat ingo deu, beti bezala, hemen pinasi dazkau, pinasi gingoitugu pixkat tostatu, torrefakto puntu hori ateatzeko, eta hori inostian, gazta raiatuakin, limoi pixkat, albaka ostuak, pinasi bokotako ditugu, oliva virginia, birrindu, eta hori gero, entxalan gainetik botako. Vale. Ta gero hemen ingo deuna da, ingo dugu, hemen dago urdai azpikua, urdai azpiko barruan, hemen ze gazta ekarri duguk, jauna? Mozzarella ekarri duguk. Mozzarella bakizue, kompaktituago dala, ez dakat barruan, hainbeste mami xamur hori, ordu ingo dugu, laukitxotan moztuko dugu, alinatuko dugu, eskai pixkatekin, bolatxok itxiko ditugu, eta ingo ditugu sartailetik pasa, eta hoi, alinatzeko ingo dugu beste alinio bat. Hor dakauna, hemen ingo ditugu arrautzak, egozi 3 minutu bakarrikan. Pasau poragoa esatean horietakoak. Atea hostian, ingoitugu birrindu, siapiakin, kaparrekin, luzoke rospinduak, emendaka ospin pixkat, eta botako jo, xibuleta eta perexila. Ingo deuna da, hoi birrinduko deu, baina aparte utziko ditugu igual, 8 kaparra,
bi luzoker eta xibulet pixkat birrindu ostian topatzeko pusketatzuk eta berta botatzeko. Ados? Zapore pixkat indartzo. Eta bueno, guain lana banatuko ditugu, baina lehen da bizi ikusi nahi dut ekarrituzun gauza, ze gauza ekarrituzun, eta ekarri mesedez honea esplikatzeko zer daken eta zenba gauza ite dituzuen. Biribil Brothers, Biribil ni pentsatzen dut gaztagatik da, edo... Borobila dialako. Borobilak dialako, vale. Borobila dialako. Brothers, lagunen arteko proiektu bat da. Vale. Hola pixkat. Eta ezagunak ea gaztai freskuen gati, baina hori dia, eskamortatia hori mozzarella ketuak. Aira letxe. Hori bokatantzako eta hori da zoragarri. Mozzarella ketu, enun sekula ikusi. Bai, eskamortza, bai. Eta han asko erabiltza italialdian... Asko erabiltzen da zukaldian gehien bat. Eta honean normalian fresko ezautzen dugu gehiago, ez da? Bai, fresko ezautzen dugu. Bai, gero egiten ditugu bai onjuak, hau da, katxokabalo, honek 6 hilabete onjua dauka. Gu egiten ditugunak dena dia teknologia ditzen da pasta hilada, pasta filada. Pasta hilada. Hori da mozzarella barruan topatzen dugu hilateko hori? Dena da teknologia bat da. Vale. Eta teknologia horrek egiten duena da, zuk ezautzen dezu teknologia normalean moldean bukatzen du, pretzau, gu hori hartu, eta ur berotan txukaldatu iten dugu. 80 gradutan. Eta mamila itek, mamila puskatzen dek, eta puskatutako pusketa horiek ur berotan sartzen dira. Ur berotan sartu, tofe bezalako bat iten dugu, eta geratzen dena da gazta oso bigun bat, eta gero ostutzen dugu, eta holan formak ematen dugu, borobilak, hori berotan, burrata bebai, berotan lantzen dira, eta banan egiten dira, eta bete, eta... Burratan beti hor sartze zaitek nahien barruan... Nola sortzen da barruan hain biguna eta kanpon beste geruza bat? Bi gazta dia elkartuta? Hori da, bi prozesu dira. Eskuz egiten da, kanpokoa mozzarella da, asala, eta barrukoa da mozzarella, birgindua eta krema. Eta hori usten dugu mazeratzen 24 ordu, eta ateratzen dena estratxeatela. Eta egiten duguna da, hartu folio bat bezala mozzarella, nola beroa da hon eta oso biguna, eta barruan sartu eta eskuz itxi. Eta man, eta gero... Eta horregatik da dakae, goian txapela hori itxita, eskuz itxita. Eta estratzela hori esan dekenian hori esaldek helaua txokolatiak egin. Bueno, Italia estratxare da apurtua da, marrak egin. Vale, horregatik da helaua txokolate estratxare. Eta berdin egiten dugu mozzarellakien estratxatu egiten dugu, eta naztu, hortik dator izena. Hortik dator, bai, karpatxo, eta mundu guztia guztegu arraia fin, baina karpatxo da edozer gauza fin moztuta, no? Hori da. Bueno, hau dena esan da, gaztak pixkator bazterrun utzi, hona batzen utzi, hau libre eukitzeko, eta lana jarriko ditugu. Nik hasiko naizena da, gerezito mate hauek markatu eta uretatik pasatzen, eta zuingo zu behitu hauek prestatzen jungo zea txerreki txarraka. Txikitu eta... Bai, hau laukitxuakin, etzakin oso handiak gero ondo biltzeko, hemen dikan atea ostotxuak, ostotxo pare sartu, eta kiribilak iten jungo. Biribil Brothers, bat eta bi, venga, eman eurra. Lanea, ez da horreta etorri da. Lanea, venga, baina lana eta mingaina lleva emon berriau, aldi berian. Bueno, noiz eta nola sortu zan hau? Ba, justo hasi ginen pandemia baino lehen. Momentu egokia, negozio bat azteko. Egokia, golpe arba jaso, eta gero bizita lasal diteko. Guztiak itxi, restaurante guztiak itxi, eta bain zaiten dugu. Ba, hasi ginen, hori, dendatxo bat dakau bai Bilbon, eta, bueno, etorri zanean pandemia, hasi ginen, hori baino askoz lehenau, pixkat Italia juten, ni bizimoduz aldatu nahi nun, nire bizimodua beste bat zaran... Artzaia etzea hor? Ez, ni fizikaria naz. Fizikaria? Fizikaria, bai. Bueno, fizika badago hemen, Bai, badago pila bat, horregatik. Industrian indet lan bizi guztizen, eta, bueno, biziz aldatu nahi nun, eta lagunak nastatu nituen, eso zer egiteko, eta gazta munduan beti asko maite izan dut, eta ikusten dut Euskal Herrian Idia Zabal baino gehiago inleikela, bai. Idia Zabal zoragarria da, baino gauza gehiago, bai, indardia. Nik hori datu bat eman ziren, behin etxez, izu historias abokadosekin gaztandegi askotan joan naizela talde bat iti bestea, esaten de Euskal Herrian kontsumitzen deun 100% besteik ez dela ekoizten hemen gazta. Hori da. Esan da gila, laua esantzin uste, nik horak atortzen nahi naiz. Igual, zuekik beste bat portentu Piskatxo bat, bai. Tonela batzu jartzen ditugu merkatuan, baina gehiena bai ez da Euskal Herrian saltzen, iparralden pilo bat. Kampoa ateatzen dezu, bai. Madrilea, eta Kantabriera, eta Galizia, eta... Nuntza hodete kokatuta? Bilbo erdian gauz. Lana imerdik, Bai, itzegin, zaila esan desuna, itzegitea eta... Bilbon zaudete kokatuta? Bilbon gauz kokatuta gu.
Bilbo nun? Bilbo erdian, Etxebarria parke aldabenean. Hiriburuan bertan, Hiriburuan bertan, hori da. Behiak ez dazkazu horrez, ez gu esnea erosten dugu. Vale. Ez gea hartzainak, ez. Lan gogorra da, eta norbaitekin barduna, eta ondo ordaitu dagoen barduna. Eta zuen lehengaia hori oso garrantzitsua izangoa, primerako bat lehengaia ukitzia, ez da? Bai, saiatzen gea, esnea, pixkat izatea bereizgarri, ze italiarrak beraien esnea daukate, bufala daukate bai, beraiek, baina gu hemen bufalak ez dauzkagu, eta saiatzen gea, alik eta esne goxuena lortzen, eta Kantabria aldean lortu dugu egia esateko, eta zaporean asko nabaritzen dan esne bat dala. Klar, eskenean lehen gaia, esnia eta ze gehiago daka horrek. Gaztak lau ingrediente euki ezake. Gatza, esnia, lisuna eta... Vale, legamia, hori da, beste gauzak... Lisuna nahi duzan, bai, gazta urdina iteko gara, dena dia lisunak, gu termofila erabiltzen dugu hemen acidifikazioa iteko, baina pilo bat dago, gaur egun... Osea, lisuna eukitzeko ez diko urdina egon ber, dana dakae lisuna orduan. Dana dakae, Vale. Egin lehik lisunik gabeko gazta, baina gehienak lisuna daukate. Gehien bat ondotu egiten dianak. Ados. Bueno, eta hau guztia esan zenun bi lagunen artean hasi zinaten, eta nolatan Bilbo erdian? Bilbo erdian pixkat ideia zan gu gaena izatea. Gu ez gea baserritarrak, hiriko jendea gea, eta gazta egina eginun, koherentea zena gure bizimoduan, ez zeukatzen zurik beste leku batea jutea. Eta Bilbo gainean nahiko polo gastronomiko handia dela, Euskal Herria, artean, Donosti noski baietz, baina hori kliente asko ditugu berton, eta... Nik hori adibidez, junitzen Suitzan, eta ikusten ditun obradoriak herrian, barruan, erdian, eta esate zuen. Eta ni, eta hau ez alda hemen lokala garesti, hemen okindegioa montatzeko, obradorea montatzeko, baina esate zuen, baina gero okerro da, errepartokin berrizatia, alde batiti bestiai berrizatia, azkenean lehen gaia hiriburu erdira iristek, hemen elaboratzen deu, eta banatzen deu bertatik anez, eta? Eta zuez filosofia horreki heldu diozu. Eta gaina bebai langileentzako, gu langileak etortzeko lanea... Metroan. Arrazoi. Asko zerrezau langilea lortzeko, eta... Ona. Zenba lagun zaudete ja bertan lanian? Behatzi gaude lanian. Behatzi lagun lanian, bai. Dendatxoa bebai daukagu, eta dendan daukagu beste bi pertsona, eta... Denda bertan dakazu, obradore onduan, bai? Denda abandon daukagu. Eros eta nao kale artean. Erdi, en medio la marcha. Ze egin kizun dazkazu bakoitzak? Nola banatzen dituzuela? Ni naiz ekoslea, dena ekoizketa, fabrika, makinak, proveedoriak, gero jabi gehitu gehien bat, klienteak eta logistika eta gero bion artean egiten dugu administratibo daukagu, eta zenbakiak, gazta freskoak lan asko dauka, astero egiten da, eta astero biali behar da leku guztitara. Produktu fresko bada. Produktu fresko bada. Zango genuen ia jogurrakin lan aitia bezala? Asko zailagoa, jogurrak, bost aste ditu, guk 3 astekin mugitzen geha. Bai, gu gaude, con el gancho. Eta, bueno, zein da gehien iten dezuen gazta? Gehien iten deguna da burrata. Burrata da gehien iten dezuen? Burrata da gaur egun, esango ginuke modan dagon gazta. Mozzarella beba iten dugu, majo, eta asko haunditu da, mozzarella konsuma, baina, bai, burrata da gaur egun nik uste... Ez que gauza hona, burrata, Bai, da, kombinazio goxua. Oso goxua. Gauza nahiko berria da burrata, ez da tradizionala. Baina gero ere bai etxian, burrata badakazu, eta beste zerbait botata, letxua pixkat azpin, o makarroi batzuk azpin, edo zeo segarrita ja iten dezu. O tostada eta guakate pixka, eta burrata gartzen, egin dezu, bazka, ja. Berdura parrilla bat, burrata gainean, eta bai, gauza garra da. Irekita jan egiten dan zozer, eta freskoa, eta... Zapore honakin. Bikain, ore bat, Euskal Herrian iten ideala, eta haula ez dula hainbeste kilometroin bihar guk jateko burratak, ez da? Batek ez daukala zentsurik. Hainbeste bidaiatzia, ez da? Hainbeste bidaiatzia gauza asko galtzen dira bidean. Zaporea, Italian egoten basea, berton mozzarella da ogia bezala. Inorrek ez du pentsatzen, atxoko ogia erostea, mozzarella berdina. Ez dute pentsatzen, atxoko mozzarella bat erostea, gaurkoa erosten dute, eta jan. Eta gu egiten dugu, frixideran bota, atxian astu, eta osta, pasatzeko dago, irekita bota. Berandu. Obena, hori da saietzai gana asko jendai esplikatzen ze, eta zaporean igertzen jako pila. Dudi gabe.
Bueno, lagunak, hemen txaigea, ni hemen txegeldikutuko naiz, gerezi tomate hauek zuritzen, hemen Juan, kiribiltxo hauek prestatzen, eta bitartian jungo gara, gezaltzak gaztak ezautzea, oinatin dago, eta hauek iteitue, idia zabal gaztak. Guazen bertara. Haupa danori, ni Maiale naiz, gaur Aloñan gauz, eta irakutziko zuet gure hartaldia eta gure gezaltza gazta. Gu hasi ginen 2010an, Artzai eskolan, ne bikotiatani, eta orduan erabaki geben hartalde bat erosi eta artei baten alkilerria jartia. Han, oinatin joan ginen azkarretan, artei baten, eta gero handik etorri ginen etxera, eta 2008an ingebe artei bat, eta ordutik ardixe egin gabitz. Azkenean nire gurasuek baserrikoak izan dira, Mikel hemen gezaltza txikitatik hemen diau, eta bisuri azkenean beti guztu izan esako animalixak eta hori, eta pentsago eben mundu hontaz hartzeia. Eta ni bizina ez arditxatik, eta Mikel dabil lanian, fabrikan eta ardixe egin bisetara. Udaku latxa muturgorriak. Hasieran ekio muturbaltzak. Eta, gura postua zen, ardi kantidade gutxiukin produzioa berdina ataratia. Aber, lortu algeben, eta gisa esan lortu du. Eta hori, oinez geben aldatuko eseatik muturgorrixak. Eta ardi honeik mendixan ibiltzeko dauzenik honenak dira. Erraza hau latxa azkenean mendirako ardi bada. Ja, laizter bera bajauko, eta hemendik hilabete eta erdira dola hasiko dira bilotza jaixoten. Momentu honetan, hemen eurak topaiten dauen belarra jaten daue, hemen danian libre dabitz, eta azkenean eurak bi hauen lekutan ibiltzen dira. Eta gero ja, hori neguan behian dauzenean, barruan egiten dut, pentsua, eta alfalfa, belarra, eta txakurbarik, ardixekin lan egiteko, guk ezingo, ez du imaginau behitzen txakurbarik. Zeo, honek azkenean hartaldean maneja egiteko eta danerako, guretako kriston diferentzia da. Eta guk hori hasiera-hasietik border kollexa garri geben, guretako kriston afezinua dako, eta nire egitiz behintzat border kollexatik aposta egiten dut. Dana egiteko esa, jaitzi, gazta, dana. Azkenean Mikel zela lanian dauen, ni bakarrik gotenez, ama gero asko lagunketan dozt. Horo baita bi ume txiki dako, ekita irati, lauta 2 urte, eta horri biltzen bastante lanekin. Oin ja ikusi gure hartaldia, eta oin fango gara gezaltzara gure gazta ikustera. Hemen dako gure gaztak, hasiera baten guk iten geben kegabe bakarrik, baina ikusi geben jentiak esatu zen, ez dakotzuek keetua, eta zen, venga, proba ingu. Eta hasi ginen keetua iten, eta gisa esan keetu asko saltzen du, pila bat. Jendiak estimazio handu xerako keetuari. Gu azten gara gazta iten, urtarrila erdialdera dola, eta ekaina bukaera arte iten du gazta. Gure apostua salmenta zuzena da, eta egiten du larun batetan oinatiko azokan, eta eguraldi hona eta egiten badu arantasun megoten gara larun batetan, eta igandetan arantasun. Gero baita egon izan gara azoka berezin batzuk dauzunean fan izan gara, Legazpi Artzai egunean, Gernikan egon ginen, urriko azken azokan, eta holako batzuetara fan izan gara. Hemen dako adibidez aurten inako gazta bat, eta oin esatitxuko, Gazta hau maiatza bukaeran inakoa da, eta hemen hola zulo batzuk eta badako, baina ez dako korteza askoik eta manteko oso dauela muten du. Guk gaztaiak konkurso eta presentau geben Legazpin, Gipuzkoako Artzai egunean, eta orduan 6. postu atara geben, gero hortik klasifika guinan Euskal Herriko txapelketan, eta ez geben premixo lortu, aurten premixo bakarra izan da Legazpi 6. Joseba, ja ezagutu duzu gure hartaldia eta gure gezaltza gazta, eta oin gure azoketan eta gure etxian itxoingu etortzeko gure gazta probatzera. Eskerrik asko eta ondo izan. Ai, ama, Maialen, zuedaka zuek kasta, eta hoi da hoi, gauzak itia polodentoin hartaldia hartu, gazta iten hasi, bueno, espero etena ondo jutia,
zuek eurra bentsat emango jozue, eta gazta bakit mundiala itezuela. Horrei heldu, eta gu hemen jarraituko dugu, sukaldatzen, besarka da handi bat. Hemen inbiar deuna da, nik konfitatzen jarriko ditut, batzui pixkatekin da eskaiakin, lehen da bizi olioa berotuko batzu jakin, sustantzia zeunian, botako iskio geresi tomatek, eta ia atea ingoitugu. Zatik bestela dezein iten dia. Ta zuk pestonekin lagunduko jazu, bai. Ingo zuna da, mendikan, ostok atea, eta osto ja sartzen dituzu, bai. Gaztare bai, nik uste erdila pixka gehiago, laukitxotanin gero errezago harrapatzeko birringailuak, eta nik ingoitutena da pinasi hauek gorritu pixka, bale? Eta hola gorrila daudenian, ja sartuko dugu. Hemen utziko izutre bai hau, eta hau gero sartaiti pasatzeko. Inbiardetena ere bai, da arrautzak martxan jarri, esan duen bezala 3 minututxo bakarrik, Bueno, hau martxan dakau. Bueno, esan dezu denda dakazuela Bilbon, ez da? Gaztaz gain gauza gehiago eskaintzen dituzu ere bai? Beste gazta batzuk eskaintzen dugu gure asaparte, beste ekoizle batzunak, pixkat gure selekzioa. Eta gero bebai ardoa dakogu, ardoa majoak, ikuste betik esaten dena... Gazta ardoakin eskutik eman da egoa, ez da? Hoi da, erresa. Eta gero beste bertoko ekoizle batzuen produktua guztaren eguna da ez. Keiako salmoia, piperra batzuna, da txorizoa beste. Bertoko guri gustatzen zaizun ekoizle batzun. Eta dana kalitatezkoa eta... Saiatzen geha gure gustura behintzat. Dana bertakuare bai, alde zuen neurrien, Aldegun neurrien, kanpoko gobe bai erabiltzen ditu. Bai, probatu zuen eta gustatu zaizuena, saiatzen dezu zuen bezero ematen. Hori da, proiektu polita, bai. Une oro, segunetan irikitzen dago, segunetatik seguneta dago zabali. Egunero, igandia itxita. Eta adibidez, salmenta guztia bertatek egiten dezue, ere bai saltzen dezue, txese-txera maten dezue, errepartu egiten dezue. Errepartu egiten dugu, kliente gehiena restaurante dira. Orduan, repartu egiten dugu gehien bat. Eta gero, internetez bai, eta... Eta adibidez, beste dendetara eramaten dezue ere bai zuen produktua? Claro, bai, moldatzen gara, beste gazta dendetan bai, Donostin, Bilbon, eta aurkitu zainke gure leku majotan. Aragitegi askotan, bai, Korte Inglesian... Vale, ondo moitu zeate eta ondo dijo historia. Saiatzen gara, hori da, gauza bagada ez da bakarrik gaztaitea, da gazta saltzia. Hori... Itia erreixa izaten normalian, saltzia, eta saltzia ere bai ez da inzaia, baina saltzia presio honian, garrantzitsua. Hori oso. Oso garrantzitsua. Gaztaitea baino, garrantzitsua. Bai, barzeon bate jatetxia betirik, beteta segala, eta guandik eta gehiago bete, guandik eta diru gehiago galtzezun. Zeratik, bezero bakoitzeko euroa galtzezun, orduan hori iztek seinale hona, ez da? Ez, bate. Batez. Bueno, zenbat kostatzea adibidez gaztatxo bat olagua? Mozzarella bat 3 euroa, eta borrata bat 4 eurotxo dira, gotxo gara bera, bai. Vale. Esaten dugu da, luxu bat, baina edon horrek hartu dezaken luxutxu bat, behin hori da ideia pixkat. Baina gainea eske asko likatze bolako gazta bat ere bai, ez da? Mozzarella bat da litro bat esne. Litro bat esne da? Litro batekin egiten dugu 150 gramo. Vale. Bueno, hau ingoitu lau zatitan, hola olio esan dugu ondo berotuko deula, pixkat gorrituko ditu batzuak, eskaila bota, eta ia tomate bota eta kanpora aterako dugu, ikusiko zuen. Vale. Nola, zoazor? Banijoa. Vale. Eta, Juan, zu esan dezu, bai kanpon ibili zinara, baina nunik hasi zen zehazki arte hau? Bueno, ikasi beti ikasten soiez, egunero ikasten soiez. Ni esaten dut, batzutan, esaten zuen, gehiago dakizunean, kontatzen zeak gutxio dakizula, Hori da. Ekatzen la mar, bere leku jartzen zaitu. Produktu naturala beti leku jartzen zaitu. Bai, ikasi neban, Italian egon ginean, lehenengo bidaia egin ginen, hor egon nintzen bitan, kasifitxo baten lanian, beraiekin, bi astetxo. Zer batian? Kasifitxo da. Zer da kasifitxo? Gaztanderia italianos, kasifitxo da. Kasifitxo, bale. Kaseina, egiten dan lekua, kasifitxo, eta horrik ikasi ginen, behaiek teknika eta zetasun batzuk, behintzat, azteko. Baina, bueno, handik ikasi nuna, gero pasan urtean behar junginan Txilentora, eta gona Polisetik hegoaldean, eta horrek ikusi ginen beste egiteko erabat, guztiz naturala, guztiz beste erabatekoa, eta egiten zuten zoragarri bat, mozzarella bufalanak, beraien bufala zituzten, eta zoragarria, beste... Hori adibidez, bai, gusten dugun bezala, mozzarella erabateko, baina hori pentsatzen dutala hemengo arraizopa bezala, segun ze bai erakutezean, eta segun noa gutezean, ez dala berdin izango, ez da? Gaztaiteko era bezala, ez da? Bate, iparraldean askoz konsistentago egiten da, egoaldean da askoz ur gehiagokien, eta ni egoaldekoa maite gehiago adibidez. Bai, Bai, egoaldekoa bai.
ohitura asko dagoanan egunero jateko mozzarella, eta pixkat ogia bezala, egunero erosten dana freskoa. Pixkat hemen jogurra bezala esango genuen? Gure jogurra, nik egia esan... Gure basea da, asko erabiltzen dugu, postra egiteko, gozaltzeko, eta bai. Bai, nik egia esan gure etxean jogurra janditugu, fruta neguan zaharra eta hola, baina neguan jogurra eta gero ja udan da, udaberrin bai ja udarek eta hola gazte zianian da, pikuak eta beste, baina gero urte guztien gure etxean jogurra egon da postre zela, eta esatezuan orduan mozzarella jaten duela asko, Asko jaten da gozartzeko, afaltzeko eta beraientzako da base bat, elikaduraren base ikaragarria. Vale, eta gero, zeatik kan beti oten dia uretan? Ura da, o behi botatzen duen zuerua da, o zer da zehazki zartzen dana? Salmuera bat da. Salmuera bat da, bai. Gatza beti konservante bat da, eta horrek egiten du, mantendu bestela, nola oso freskoa dan, sikatu ingo zan. Sikatu ingo zan gazta, orduan, uronek, deitzen dana, italianos deitzen da, likido de gobierno. De gobierno, importante. Oso importante. Eta horrek ematen du bizia, eta hor teknologia pila bat dago, ura nola tratatu, tratatu inbar da erabili baino lehen, eta gero gesitu, eta puntu oso bereziak dauzkate. Hori sekretuak diare bai. Piskat sekretua dira. Ikusi zut, bai. Nahi dena konta. Ona. Vale, horrin berrezuna dago inbeitu, Olio bota eta... Olio bota, pinaziak bota hordazkazula, ja gorrituta, olio txorrota da eder bat, eta gatza ez dugu botako, zerratikan? Gazta dakalako eta gaztak emango jo sustantzia, bai. Vale, ni biarritutena da hauek txikitu ere bai. Jarriko ditut hemen sartai batian martxan. Eta sartai horta bai botako ditut gainuntzeko osagaia. Hasiko naiz sarta bixetit, Bai, eman bildurri gabe. Oso ondo. Ze gauza da nona hori de, Burrata bat, pesto pizkatekin ja. Eta gina dago, Indakak, mairiendola. Ona, justuko jate, bai. Igual, albaka pizkatxo bat gehiago beharko dugu. Albaka pizka da, horra azkian harrapatu jokor. Hemen, txorten algarrezat, eta katena emango izut. Ez, bestela egin daiteke rukulakin egiten da, bai. Kolore gutxi aldaka? Bai, nik rukula sartuko nion. Venga, italian euna izela kaso pizkatengo, ja, a ver. Vale, nik olio pizka goia boteko nion gio alineatzeko biherdetelako. Vale. Eta, kaso, ingo jau, rukulare, ez dio gaitin, batzutan indeu pestua errukulana bakarrikan. Bai. Botako jo, unea. Venga, deirrendu dena. Eta errukula eta albakadun pesto ingo deu, perfecto. Hemene, inbiardetena da. Olio, beitu, honexek ingo deu. Nola dakaten hemen olioa jaue konfitatzen daudela. Botako pixkat, eta hemen botako deu, zia zerbak barroa. Eta, Juan, zergatik pasta hiladako gaztak iteko grina hori sartu zitzaizun? Grina baino gehiago izan zen pixkat analizia. Engiz ginen merkatu analizia, zeintzut dian gehien konsumitzen dian gaztak, eta nun egon leiken... Utxune bat edo. Nitxo bat, utxune bat. Eta hor ikusi ginen, gaztai freskoak italiatik zetozela, restaurantetan konsumo handiko gazta zala eta asteroko konsumoa zeukala, eta pixkat hori izan zen, eta... Izan zen, nasketa pixkat egiteko zozer ezberdina, argi ginen, ia zabaleiteko, ez ginen hasiko, dagoeneko ekoizle zoragarria dauz, eta ikusi ginen, nik uste utxune piloa daude zuk esan deuzun. O gazta barrakoak iteko, ez dakiziteko, oza, bihardian gauzak, bertatik bertako, eta kilometro zeroko gauzak iteko. Hori da, gu pizzantzako egiten dugu gazta. Mozzarella pizzantzako, hola, jarraiatuta saltzen dezu hori? Bai, potetan sartzen dugu, bolsatxotan sartzen ditugu, eta da berdina, baina da hidratazio handiko mozzarella jateko, eta da rezeta pixkat modifikatu egiten dugu, eta hidratazio gutxikoa, zenz dugu nahi urori gero pizzan gainean jartzea. Vale, ona. Bueno, horrekin nola zoaz? Nik prest dagoela usted. Hori, listo. Hemen ningo deuna da, guain tomate murriztu agotare bai. Bueno, tomate zukua. Horrela, xe. Eta azeitunak ebai epelduko ditugu pixkat. Eta hemen gero geresi tomate bota, eta listo, Horik, zatitu dalko nitu, baina hola, ezur da guzti dauden, osoika motako ditut. Honek, ja, alkaparra hau nire kontu. Hori, oso ondo, mi esker. Zelan dau? Ez zino be. Artista aiz. Bueno. Artista. Lehen gai honekin. Gustatzen zaizure bai zukalden ibiltzea? Asko. Saltzeatzen bai. Ierte zaizu. Gustatzen jata bai. Gauza berriak itea eta
Eta, ze gauza prestatzen dituzu? Beti ere Italiako jaki asko dituzu etxian, Italiakoa batzu bai, baina ez naiz bereziki naiz nahiko frantzesa. Bai, Janari kontuan nahiko... Gurina asko erabiltzen dezu zure zukaldian, Bai, gurina, bai. Eta, eta krudite, eta, frantzien asko egonda geha, eta familien, eta lanean, eta bizitzen, eta... Eta hori ze, lehenoko lana zenun arira, zer? Bai, eta, emaztea iparraldekoa da, eta lotura okagu hori iparralden. Ze ona. Ba, guk hemen, egia esan, guri hemen jende asko kesateit, Joseba, zu guri indezente erabiltzen dezu zukalde, eta gu egia esan nola iparraldetik gertu gauden, eta hemen azkenian, bai dakau ikutua, azkenian iparraldetan goiko frantzialdien gurin asko erabiltzen da, zehatikan, oliba ez dakilako zer dan, baizik eta gurina bere ikutu osonak emateitulako, bai. Beti goratzen teknik amakin iten un gurina, egunero esneak harri eta natak hartu, eta ostiralean gurina egiten ginen, eta bokata hori goratzen dut txikitan. Bai, azukre pixka botata gaina. Eta kolako pixka botata gaina. Ze ona. Txikitako zaporeak, benetako zaporeak. Aladek. Hemen ingo deuna da, hemen koipiak enduko jot. Koipe hori ez dugu botako, hemen koipe horretakan eskaian zaporiak inda, batzuin zaporiak inda, beste arraien batik botatzeko, eoseir botatzeko, balekua da. Hau listo dakau, gero, honekin nahaztu, eta entxalada prestatzeko, hemen, arrautza jarriko ditugu guantxe hemen da, erreportaian, 3 minutu pasa hostian, ateako duk. Eta betu, askotan arrautza kaskatu iten dira, botatzen deunian, gero, zergatik ite zaio marra txuria, botatzen deu, eta ikutzeko azpilan da irik iten dira. Orduan, beti komeni da goiarakin askatzia, goiarakin utziko ditugu hemen. 3 minutu egongo dira hemen, eta bitartean jungo gea ordizira, delikatuz ezagutzea. Ikusiko zu eseleku paregabea. Kaixo Joseba, Leire Arandia naiz. Aurrekoan platuan izan ginen Ordiziko gaztaleaketaren inguruan hitz egiten, eta gaurkoan Ordizia etorri gara, delikatu zentroa ezagutzera, ni bertako arduraduna naiz, eta bertan egiten ditugun jardueren inguruan hitz egingo dizuet. Ordiziako delikatu zentroa bi zatitan edo banatuko genduke, ez? Alde batetik, Goierri eskualdea bisitatzera datorren bisitari horrek bertan ze aurkitu dezakeen ikusteko, Goierriko interpretazio zentroa daukagu. Eta aldi berean bertako turismo bulegoa ere. Eta beste alde batetik, horri lotuta Ordiziak azoka du ezaguna, asteazkenero egiten den azoka, eta bertako produktua eta elikadura protagonista diren gune bat daukagu. Eta produktu horien artean, produktu izarra esan dezagun Idiazabal gazta izango litzateke. Delikatu zen helburu nagusia gure natura eta gure ingurunea eta gure kultura erakusteaz gain bertako produktuan fokoa jartzea da, ez? Bertara datozenak bertako eta garaiko produktuen balorea ikustea eta aldi berean osasuntsu elikatzearen balioa ikastea. Orain elikadura solairuan gaude. Hemen batez ere erakusten duguna da, alde batetik elikaduraren historia, munduan elikadurak ze bilakaera izan duen, hemen Euskal Herrira kanpotik ekarritako produktuak zeintzuk diren, agian orain oso egunerokoak direnak, baina garai batean hemen ez zeudenak, eta gero ja sartzen gea gehiago elikadura osasuntsu baten irizpideetan, ez? Eta hor erakusten dugu ze komenidan jatea, zenbat aldiz astean, nola dauden osatuta jaki horiek, eta guzti hori lantzen dugu jendearekin orokorrean, baina batez ere ikastetxeekin. Eta urtean zehar, kursoan zehar ikastetxe ugari izaten dira hemen bisitan, eta gurekin elikadura osasuntsuaren gaia lantzeaz gain, azokara joateko ere aprobetxatzen dute, eta bertako produktuak ezagutzeko. Alde batetik lantzen dute elikadura osasuntsuaren gaia idoiarekin, guk hemen nutrizionista badaukagu, orduan berekin gai hori lantzen dute, eta gero erosketa zerrenda bat ematen diegu garaiko produktuekin, beraiek azokara joaten dira, baserritarrekin hartu eman zuzena izaten dute, erosketa hori ere nolabait planifikatzen dute, eta daukaten diru apur horrekin, erosketa egiten dute. Ona bueltatzen dira, eta hemen baloratu egiten dute pixka bat, ze balio daukan, bertako eta produktu freskoa erosteak,
eta gero gainea dastatzeko aukera izaten dute eta etxera eramateko. Bisitariak honea etortzen direnean, eskaintzen digun jardueretako bat da gure eskualde ezagutzeaz gain, bertako sukaldari batekin azokara joatea, bere laguntzaz erosketa egitea, garaiko produktuak erosi, eta gero zentrora etortzen dira produktu horiek sukaldatu, sukaldean prestatu eta dastatzera. Eta egia esan, bai familian egiteko edo lagun artean egiteko oso ekintza interesgarria da. Elikatu zentroak 2025an 20 urte beteko ditu. Eta, orain aukera daukagu lortu ditugun laguntza batzuen bitartez, pixka bat gure edukiak egokitzeko. Eta gure asmoa da pixka bat enfokea aldatu eta elikadura eta bertako produktua hitz egiteaz gain, gustatuko litzaiguke pixka bat gehiago sakontzea gure inguruan, gure produktuen jatorrian, baserrian, eta pixka bat gure zentroa azokaren interpretazio gune bihurtzea. Ezagutu duzue Delikatu zentroa, eta horrelako produktuak dastatu nahi baldin badituzue, Goierri, Ordizia, Euskadiko barnekaldea ezagutu, bertako kultura, natura, gastronomia, denak gonbidatuta zaudete, eta zu bereziki, Joseba, ni bere garaian jo nintzen zuri bisita egitera, eta zure bisita ere bueltan espero dugu. Eskerrik asko, ondo izan. Hau paleire, ze altxorra dakaun Goierri hortan, eta Ordizi nor merkatuak inda, historik inda gila esan, goxatu zazue eta goxatu erasi gudenoi hore badata. Bezarka da hondi bat, agurian jarraituko dugu. Hemen dakau, entxala diteko, osagai guztik prestatu ditugunak. Hemen txe pestua, hemen txe rukula gainen botatzeko, hemen txe burrata, burra ondo esan den, no? Ondo esan tomate geresik hemen, naztuko deudana, entxala prestatuko dugu, eta jungo hemen nasketa iten. Hemen dakau, arrautza, baino kontuz, hau 3 minutu onda, barrutin mamila engoa biuna, ingo zuna da, bertan jarri, emango izut ontzitxo bat. Ondo balin basoaz, honea bota, baina ikusten basoa azalen bat balin beho, balonea bota, eta gero botako dugu bertara, bestela azalak barruan naztuko zaizkigu. Eta goiaratxo bat. Bai, goiara bat emango izut, eta gero mingainatxo bate bai bierba izut, dena bertara botatzeko, bale? Oso ondo. Venga, eta hau esan da, ni lagunduko izut hemen. Luzoker pare bat txikituta esan dugu botako ditugula, topatzeko pusketa batzuk, bale? Alkaparren bate bai, eta perexia eta xibuleta ni pikatuko izut. Bueno, eta gazta fresko hauek, emateu entxaladetan bakarrik aldiara erabili, o asko ikustitugu, baina badakit nik, beste gauza askotako erabili aldala. Ez da, nik ustetzen asko, urdai azpiko egozia, mozzarella, ogitarteko. Olio birdinakin. Kiston merendola, Ze gauza gehiotan erabiltzea? Erabiltzen da asko, adibidez, oinegun niri guztan jata kalabaza pixkat, egin, plantxan, labean, eta piñoi batzuk pasatu. Ointxaurra piñoiak, odakasun futule horren bat. Eta burrata bat, trufakin. Trufakin bete egiten dugu. Hori da, receta neguko pixkan gehiago. Bale, gaina hori da, neguko frutule horrekin, da neguko zagaiekin. Bale. Beti de egiten dugu tomatea eta... Baina tomatea urte guztian ez dakagu. Montxe esan dugu gila, bai. Tomatia gila esan gaina, udako tomatia gauza garra da, baina gero neguan, hola, turko batzuk inberizkio. Konfitatu eta pixka mareatu. Zaporeateatzeko, alabek. Bueno, ni pentsatzen dut horrezkasun gazta guztik, alkodiala erabilit, sukaldatzeko, jateko freskuan, lagungarri bezala, membrillo pixkategin. Gehien bat dia, zu pentsatzazu Euskal Herrian eta Iberian penintzulan ez dakagula rezetarik gaztakin. Ez dago, ez da plater bat tradizionala gaztakin. Ez dago bat gazta jaten zan, komplemento bezala. Eta gaina komplemento bezala, nik ikusten nun, nire amagina harreman etxian, beti dago, betu zei xamurra dakau, nola, hola, xamurra, zapore guztik eta hor hermosidade mantentzeko. Piskat barroa juntzat. Lasai. Lortu da. Piska kalzio, piska jaten bada ez da gertatzen. Bale, hau bertan bota bera, oso onten dezu, hau txukun gelditu da. Eta inbiarrezuna da, gainuntzeko osagai guztik bota, olioa bota eta birrindu. Eta perexia botako jozu barruan,
eta xibuleta bai pusketetan botako dio, Oso ondo. Ospina esan. Bai, nahiko. Gehiegi, bai, parkatu olia zara petzatu. Fixigarri biliko baitu. Bale, nahiko. Hau bota, perezila, ni gorreko zut, oso ondo. Eta, hain ditzan, amani narremataz hitzeiten, bueno, nire bikoten etxian jute geranien da beti bazkaldu baino lehenuo maiganian gazta dago. Eta bukatzean ebai. Gaztatzen bada berri mozten du, eta bukaeran ebai. Eta esateguen lehen apetito irikitzeko ere gauza ona dala gazta, ez da? Bai, gatzadun guztiak hori nahiko... Igual horretik izango, bai. Eta ez dakit... Segona san. Baita, segona. Eldu zaigu da esnea konservatzeko era bakarra zala. Esnea freskoa nola urte batetik bestea konservan eukitzeko, gazta receta pilo bat dauz. Eta teknologia pilo bat urte askotan zehar, nik uste izan dela proteina hori, esne hori mantentzea udan edo neguan zehar, gero jateko. Eta zezaten dezu hor gizaki dala esne hartzen duen animali bakarra, titi hartu eta gero, eta ez da kiseta. Beti eukideko esnean labenean, nik uste. Nik uste, Euskal Herrian behintzat, ni zagutxo gana, ni gazta ikustet eta jazte naiz hemen goxatzen, Neume bai. Eta bidaiatzen detenean beti guztan jata bertoko gaztak eta bertoko ardoak eta bertoko giak ze horrek ematen dizu bertokotasunaren zaporeak. Nik usten dut gaztan eta historiak eta ogillakin guaino ogilla ipatu ezula, nik usten dut antzeko zerbait dela, fermentazio bat euki behar du, produzio bat euki behar du, eta horren arira igual hainbeste industrializatu dira produktu asko etorri zaizkigula intolerantzik eta historik eta ala esateuen, no? Ez naz medikoa, baina itxura bintzen badauka alako zozer. Itxura badauka, ez da? Bai, alako zozer gertatu izan dela, eta garbiketa gehiagi indegula gure janarian, eta fermentatutako jakiak oso importantea dira gure ongi izateantzako. Bai, ez da, esategu estetako, eta bestia, eta ikurtiduak, eta bestia, eta esategu... Hori, ni behintzat, hortan sinisten dut, eta itzeiten duten jendeakin, ni baino eskurio dakinak, hortan egia, hola bala. Egia estatzen du ez, da? Bai, egia estatzen du. Bueno, hemen, listo. Oin berdezuna da bakarrikan horrea. Dana da kasu, alkarparra denak bota, sustantzia mango jo, bai, bota denak horra. Horre ingozuna da, sartu olioa. Olio pixkat. Birrindu. Eta listo. Atea berde, sartai bat, urda espiko hau vuelta mateko. Aztu zutela zia. Salata pixkat egitea. Eman eurra, lasai asko. Hemen jarriko da, vuelta, gehiagi urtu gabe, eta urdai azpikoa gehiagi gazitu gabe. Vale, hau ere, bai. Oso ondo ikusten torra, Bai. Oso ondo ikusten dut. Ingo deuna da guain osagai hauek ere bai bota bertara. Manijoa platertxoan bila. Hau hartuko deu. Eskertzen dut. Oso ondo, vuelta, honea, hau listo. Bueno, Juan, eta guaina etena ni probatu ketu gazta horietako bat, ona ezuna atea, ez dana ez erabiliko ditugunak, eta dastatzeko irrekitan dago. Venga, hartuko txut, eskamorza txikitsu bat hartuko txut. Venga, hauei, azkenengo ikutu emango jau platera, eratu mainuelo peltzeko. Horrela, xe. Txura dakan honek. Eta batzuk jauek, botako ditut horrela batzuk, nahi dunak jan, da nahi dunak usteko, jola. Epel puntu bat eman, eta hau esan dugu, vuelta eta vuelta. Bai, laguntzu. A ver. Vale, hau zure kontu, venga. Nik inberdetena da, hau, platera datu ere bai. Buah, zei txura horreke bai, Bai. Venga, hori tendezunean, gero hemen jarriko dituzu vuelta, eta hurrengo vueltan gainen jarriko dituzu, vale? Atea, ja. Vale, eta hemen jarriko etena da, esan deun entxala da. Vale. Manijoa. Hau. Eito, peluzeko pixkat. Ileri gabe. Venga. Olibak ebai italian asko jaten dira, Bai. Hala, dia alimentio... Elikai tradizionalak. Hemen be bai, euskagu... Hemen eba, baina bueno, gehiago beti ego aldea. Zei, txura eta ze kolore polita. Indiar deuna da, hemen erdin. Hau, atera, eta papel baten gainen osukatzen da, ez da kudikan, ez da? Ez da. Osea, botatzen dana, da bertako gura esan dezula da salmuera bat, ez da? Salmuera bat, bai, kontserroa bat. Salmuera sekretua gainea, Sekretu, pixkatek. Dena, gauza... Horrekin galditu nauk, Vale, eta hau, botako dugu egunea, hemen barroa sartuko dugu, rast, eta hau ingozu goiara batekin. Nastu pixkat, eta gainetik botako jo. Eta ni bitazten gaztagu.
ezta? Ze kremosua, Hori da, mozzarella bat da, zikuagoa, eskamorza, antxekoa da, eta hori bokatak eta hamburguesak egiteko, eta hori da, hori erabiltzen da behar takoak egiteko, eta Mexikon asko erabiltzen da teknologia hau. Zer hona, benetan, zorionak. Eta honora, hola irekita. Hola irekita. Beitu, Isa bat ingo dugu ikusteko zuen barruan nola dan. Beitu, ze marabila dan. Hemen jendiare bai galdetu. Kanpoko azala ujan aldet. Bai, kanpokoa mozzarella da. Ba, nire uste galdetziare, ja nahiko pekatu da, Galdetzea ez dauk gaizki. Galdetzea beti ondo da, hori da. Beti ondo da, hori jendeak ez dakinak galdetzea hobeto. Baina jan aldat dana, ezta? Dana. Salmuera eran aldare bai, esparragoan latan etortzean likidua bezala, batzuk... Batzuk jaten dute, beste batzuk aliño bezala erabiltzen dute, baina, bueno, nik benetan ez da. Erik ez degartzen, ezta? Bueno, hemen dakau, lehen da biziko pintxitua barruan motxaleak, ze pintaka sekako horreki. Ona. Eta gero hemen, indeunen txala da, ingo deula da hemen, pesto bota gainetikan, horrela xe. Gehiagik gabe, behikoak aliñauta duela, eta hemen bai botako diogu gaztatxua horrela. Eta guain, ondo ikusteko, netena da, nula kutxilitua hemen, pikat iriki horrela, ezta? Hemen go marabila ikusteko. Barroko estratxatela. Bueno, lagunak, mila esker horre otegatik, hemen ikusi zuen, ze bi plater txukun eta politak inditugun daldi berian osasungarriak eta bertako produktuak. Hori da. Mila esker etortzegatik, horre bat, eta Biribil Brother ez gelditu gaztaiten. Hori da. Ados, agur lagunak.